Batzuetan iruditzen zaio, karakter kontuetatik harago. Benetan dena baino zintzoago eta zorrotzago tzat daukala. Eta horregaitik pentsatzen duela, medikuntza negozio bihurtzea arbuiagarria zaionez, jasaina zina gertatzen zaiola bere etxekoekin tratua izatea. Baina zintzoa eta intransigentea zintzoa batez ere. Ez da ark iristen dion beste. Egiazki, abaitua bera saiatu da ospea jokamolde namarmenekin anpatzen. Aitagin arrebak inoiz eskaini zizkion egokierik uko eginez esaterako. Osasun publikoaren garapena eskatzen zuten mugimenduetan parte hartuz. Edo ainongi zioakion kontsultapir pribatua utziz, ospitalean esklusibotasunaren aukera eskaini zuten orduko. Nonala idela, eraman gaitza egiten zaio benetan dena baino prestuagotzat eduki dezan. Eta bestalde, ez du lertzen nolaz ez dion meritu gehiago ikusten berak uste bezain prestu, ondratu eta desinteresatua izateari. Berezko kondizioa duela iruditzen zaio nonbait. Ez baldin bada nabarmenkeria gaitik, edo badaukan mania edo jarrera estetikoa, zeinetik libre dauden klinikako harakin aberastuak. Eta Pilar berak, gehien ez jota, errespetuz toleratzen duena. Gajoak ez daki, ondradutza eta saldu nahiaren salneurria, zenbaterainoko garestia den, norainekoa den bere kolkoak metatzen duen erresumina. Eta ez jakite horrek, impostore bezala sentiarazten du. Irudi lukeelako, berak eraginda noski, ginekologia edo obstetriziako departamentuko buru ez bada, eta are gehiago, ospitaleko buru, nahi ez duelako izan dela, zintzoegia delako, handinairik gabea, ez dela politikoa, eta ororen gainetik, bere ofizioan lan egitea maite duelako.